Namaste, nire barreneko argiak zure barreneko argia agurtzen du. Naiara Mandaluniz deitzen naz eta ongi etorri jogako saio berri honetara. Eskerrik asko. Landu ditugu eguzkiaren agurra eta ilargiaren agurra. Gogoratu jogan, asanak, posizio fisikoak, pranayamak edo arnasketa, meditazioa eta atentzioa edo arretaren lanketa lantzen ditugu, erlajazioa baita ere, eta mantrak, abestiak, bhakti yogaren bitartez. Gaur, gudariak landuko ditugu. Nik jadanik ez dut gudari hitza erabiltzen, bakezaleak nahiago daukat. Bale? Zuk nahi duzun erara deitu diezaiokezu. Sanskritoz Virabhadrasana esaten diogu. Gaurko klase honetan saiatuko gara posizio guztiei potentzia ematen, indarra ematen. Prest? Ba bagoaz. Lehenengo gudaritik hasiko gara. Eskuak bularrean gogoratu, gorputzean luzatu, sustraitu eta zabaldu daitekeen edozer gorputzeko atal, luzatu, sustraitu eta zabaldu egiten dugu. Arnasa sakon hartuz, eskumako belauna igotzen dugu. Horretarako oinari ere indarra ematen diogu. Eta atzera pausua. Ez oso zabala, ezkerreko belauna ezkerreko orkatila gainean eta aldakak biak aurrerantza adi. Bagoaz gora, hau izango litzateke Virabhadrasana bat, lehenengo gudaria. Bularra irekita, indarra emonez, hiru arnasketa berton. Saiatu arnasa botatzerakoan zilborra bizkarrezurreruntz ekarten. Mugimenduan egingo dugu. Hemen arnasa hartu eta botatzerakoan gora. Azkena. Eta mugimenduan zabaldu luze Parivartasana eta berdin, luzatu. Eta geratu eta berriro gora gatoz. Lehenengo gudaria. Bilatuko dugu bigarren gudaria edo Virabhadrasana bi. Zabaldu. Aldakak aurrerantza begiratzen dute kasu honetan. Belauna orkatila gainean dago eta besoak luze. Bigarren gudaria. Ta mugimenduan egingo dugu baita ere. Berantza goaz. Luzatu belauna orkatiletik aurrerantza doa eta bota. Eta geratu. Badago beste gudari bat aireetara esaten zaiona haizezko gudaria. Berton, arnasa hartu eta atzera etorri. Hiru arnasketa hemen. Eta mugimenduan egingo dugu. Bagoaz aurrerantza, belauna orkatiletik pasatu daiteke, arnasa hartuz eta bota. Hartu eta bota. Eta azkena hartu. Eta berton, bigarren gudarira bueltatzen naiz. Eta badago bestelako mugimendu bat, luzatzen goazena. Gezia bezala, eta hemen arnasa hartu eta bota, eta mugimenduan egingo dugu bigarren gudaria bilatuz. Arnasa hartuz eta bota. Arnasa hartu eta bota. Gudaria bezala hor. Bakezalea eta bota. Eta hemendik luzatu eta atzera gatoz. Badago hirugarren bakezale bat, batzutan gudaria ateratzen zait, beti gudaria izan delako, baina oraindik aurrera izena aldatu nahi diot, bale? Orduan, hirugarren bakezalea. Prestatu aurrean daukazun oin hori, indarra emon atzean dekozunari eta hemendik. Hiru arnasketa sakon. Atzean utzi hanka hori eta batzuentzako hau laugarren gudaria izango litzateke baita ere. Laugarren bakezalea ero Virabhadrasana 4. Hartu arnasa eta saiatu gaitezen gora etorten. Hemen ere geratu gintezke. Eta hemendik arnasa hartu, jarri belauna eta bota mugimenduan. Eta aurrerantza, hartu eta bota. Hiru, hartu eta bota. Zatoz, apurka apurka esertzera, arreta gorputzera ekartzera. Eta gogoratu lau bakezale dauzkagula. Eta horrela marraztu egizu zure aurrean karratu bat. Lau aldetako kubo hori. Arnasa hartuko dugu, gorantza etorriko bagina bezala, karratuko alde batetatik, nik zenbatuko dut, denbora berdina egongo gara arnasa barruan gordeta, bota denbora berdinean eta arnas gabe mantendu barrenean. Nabaritu orain gorputza nola dabilela arnaska, arnasketa egiten. Hartu arnasa eta bota. Ahoa lasai, begiak lasai, eta bagoaz gorantza. Hartu, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, bota, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, hartu, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, bota, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, laurekin noa, bat hartu, bi, hiru, eta lau, mantendu, bat, bi, hiru, eta lau, bota, bat, bi, hiru, eta lau, mantendu, bat, bi, hiru, eta lau, berriro, bat, bi, hiru, lau, mantendu, bat, bi, hiru, lau, bota, bat, bi, hiru, lau, mantendu, bat, bi, hiru, lau, azkena bost, bat, bi, hiru, lau, eta bost, mantendu, bat, bi, hiru, lau, eta bost, bota, bat, bi, hiru, lau, bost, mantendu, bat, bi, hiru, lau, eta bost, eta utzi hor gorputzak arnasa hartzen. Zuk ezer egin gabe. Eta gorputzari indarra ematen jarraituko dugu. Horretarako itsasontzia edo navasana bilatuko dugu. Hor koksis eta iskio eta parkatu eta sakro hezurren artean bilatu hor eroso sentitzen zaren espazio hori. Lehenengo eta behin 90 gradu bilatu ditzakegu, besoak ere luze eta horri indarra emon, luzatu 10, 9, 8. Mantendu ez, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bale, lurrean jarriko dugu oinak eta bilatuko dugu Setu Bandha Sarvangasana edo zubia. Eta zubitik gora arte joango gara kandela edo Sarvangasana deitzen diogunari. Beraz, oinak lurrean jarrita, saiatu zaitez pubis hezurra zure bururantza ekarten, hau egin beharrean hau egitera, eta bagoaz apurka apurka belaunak aldenduz gorputza gora. Goian arnasa hartu, eta zatoz apurka apurka berantza. Berriro ere, dinamikoan mugitzen gora eta bera. Hurrengoan, goian gaudenean, hartu arnasa, bilatu zutabeak gorputz azpian. Eta hor hiru arnasketa. Nahi baduzu saiatu zaitezke holako posizioran bat bilatzen. Eta gorputza jaisten utziko dugu kandela prestatzeko. Luzatu, belaunak tolestu. Ia, lortzen badut. Dena apurtu barik. Eta hemendik apurka apurka bagatoz. Gorantza. Hiru arnasketa. Ta tolestu ahal badugu, belaunak bekokira, salgurdia. Ta berriro hemetik, nahi duenak zubia berreraiki dezake. Berantza gatozelarik. Hemendik, apur bat erlajatu bizkarra, esertzera gatoz. Berriro ere, begiak itxita geratuko gara. Eta potentzia, indarra hau ez da bakarrik gorputzetik lortu behar. Indarra ere ezagutzapenetatik lortu beharko gendun. Erderaz esaten dan conocimiento. Horretarako badago budismoan jainkosa bat, Prajna Paramita deitzen dana, badeko bere abestia. Eta gaur gonbidatuko zaituztet mantra hau nirekin abestera. Ez dauka mudrarik, ez dauka eskuetako keinurik, oso debozionala dalako, eta bi eratara abestu dezakegu. Adibidez, errezu bezala, margozten dugu jainkosa hori gure aurrean, zuretzako ezagutzapenaren perfekzioa zein dan, berton zure aurrean margoz dezakezu. Agian natura, zientzia, matematika, lengoaia, euskera, ingelesa, bizitza, gurasoak, lagunak, anai-arrebak dira zuretzako ezagutzapena, bizitzako ezagutzapena. Animaliak, autoak. Eta hor guk errezua egiten diogu eskerrak emanez, honakoa. Taiata om gate gate para sam gate bodhi soha taiata om gate gate para sam gate bodhi soha taiata om gate gate para sam gate bodhi soha taiata om gate gate para sam gate bodhi soha. Abestuta egingo dut. Om gate gate para gate, om gate gate para sam gate, para sam gate, para. Sangate, para sangate, Bodhi soham, Bodhi soham. Errezuan, nirekin batera, azkena hartu arnasa. Om tayata gate gate para sam gate bodhi soha. Eskerrik asko, ondo ibili bakean izan, Om Shanti.